Gaur lezon gaude, gazte topagunean, eta aukera izan dugu gazteekin mintzatzeko, elkarrezketa bat izateko, gazteriaren egoeraren inguruan eta baita ere Euskal Herriaren etorkizunaren inguruan. Apirilaren 21ean uste dugu ziklo politiko berria azkartu egingo dela. EH Bildu esaten ari da ziklo politiko berri baten gaudela, eta gu ziur gaude apirilaren 21ean ziklo politiko hori azkartu egingo dela. Eta horretarako ezinbestekoa izango da gazteen bultzada, gazteen arnasa, eta gazteen ekimena. Gu ez gatoz gazteak ordezkatzera. Gazteek izan behar dute bizi dugun momentu honen protagonista. Gazteei ezin zaie konfidantza askatu, gazteei eman behar zaie ahotsa eta eman behar zaie erabakimena. Gazteak izan behar direlako momentu honen sujetu politiko eta ziklo politiko berriaren protagonista. EH Bilduk egin nahi du bidea beraiekin, elkarrekin. Eta beraz gu ez gatoz beraiek ordezkatzera, baizik eta beraiekin batera bidea egitera. Uste dugu horregaitik hain zuzen ere EH Bildu dela etorkizuneko indarra, ordezkatzen dugulako gauzak egiteko beste modu bat, eta nahi dugulako ziklo politiko berria eraiki baita ere gazteekin. Gazteen protagonismoa ezinbestekoa izango da. Eta horretarako bermatu behar dira bizi eta lan baldintzak, eta horrek zerikusi zuzena dauka etxe bizitzarekin, eta zerikusi zuzena dauka lan merkatuan aurkitzen dituzten lan eta soldata baldintzekin, baina hortaz harago gazteak egin behar dira bizi dugun garaiaren protagonista eta sujetu politiko. Eta hori da gure gogoa, gure asmoa, eta horretara dedikatuko gara hemendik aurrera ere. Uste dugu Euskal Herrian nabari dela herri gogo bat, azkenengo egunetan nabaritu dugu, nabaritu genuen korrika, nabaritu dugu gaur hemen Lezon, baita ere Euskal Selekzioaren partidan, eta ziur gaude bihar ere aberri egunean nabarituko dela. Herri gogo horrekin eta gazte bultzadarekin konbentzitua gaude, herri honek etorkizuna badaukala, eta apirilaren 21ean herri honetan zati honetan inflexio puntua markatuko dugula.